Bueno, Inaxi, eta zu bestela, sukaldari hona zea? Bueno, pixkat, bai. Asko inber, badakit, lan asko inbiarri izan dezula, eta beste etxetan sukaldatu eta garbitu eta kontatu pixka zure bizitzako ibilbidea. Asko indeneko niri. Lau urtean honitzen etxe baten eskamia eta, bueno, danatea inon. Zu goierrikoa zea, ez da? Nigo goierrikoa nahiz, bai. Nungo, itxasokoa, esan ez dazte? Itxasoko, bai. Alto-altokoa. Alto-altokoa, bale. Eta, jun behar izan zinean esan zenun, osea, hiriburura, ia lan aitea, ez da? Bai. Bale. Eta, lau urtean ion zinean, eta geho? Gero etxe etorren nintzen. Gero etxea gueltatu zinean. Gero berriz nintzen etorren nintzen. Eta gero ia segurara joan zan, eta han ezkontu zan, bai. Eta seguran, gizona topatu zen duen, bai. Zenbat aldiz eskatu behar izan zizun dantza ateatzeko, aurrenenguan atea zinean, okosta zitzaion. Gu beti ez detan dugu neskak aurrenat, gamutile gero, zentzien. Bai, Bai. Baina zenba mutileko ikusten dituen osuri dantzak eskatzen. Bueno. Plaza guztitan. Bai. Orduan dana pekatu zan, eta... Dana pekatua zan, kontu zin berri zantzia gauza. Dantza suelten behar izaten. Dantza suelten behar izaten zan. Ezken lotek itxein, Pegatuta batez? Ezke batez. Etxen oitek. Pegatu zan, da, konfusa, mergen duen da. Etxen rapizte konfusatik. Eta noiz bai tokatu altzaizu konfetzatzia dantzak gertu egin dezula. Ez? Ai, ama. Eharrak eta bi, Eharrak eta bi. Etxen. Urduna paisa gintzen zuen dana eta guk apaisa ermeten ginten. Dana kontatu behar,